Eskerrik asko, Aburto jauna. Gai zerrendako bigarren puntua. Galdera, Laura Mintegi Lakarra, EH Bildu taldeko legebiltzarkideak lehendakariari egina, lehendakari jaunak Espainiako presidente Mariano Rajoyrekin egin dituen bileren aurretik legebiltzarrara informatzearen inguruan. Mintegi anderea, zurea da hitza. Bai, Mahaiburu Andrea, zure baimenarekin hemendik egingo dut. Mahaiburu Andrea, lehendakari jauna, gobernukideak, legebiltzarkideak. Lehendakaria ordezkaria da. Eta ordezkaria den heinetik, hau da, lana galdu duen pertsonaren ordezkaria, edo lan baldintzak gaiztotuta ikusi dituen langilearen ordezkaria, edo astero 100 kilometro egiten dituen amaren ordezkaria den aldetik, ez aluke lehenago ordezkatuekin adostu behar zertaz eta zein ikuspunturekin mintzatu behar duen Espainiako presidentearekin Madrilen bilerara joan aurretik, hau da galdera. Eskerrik asko, Mintegi anderea. Jarraian, Jaurlaritzaren ordezkariak, lehendakariak dauka hitza.